Mila eta ehun lagun gehiago daude langabezian Euskal Autonomia Erkidegoan urteko hirugarren hiruhilekoan. Guztira 156.000 langabe dago. Biztanleria aktiboaren 115,84. Datu txarrak Jaularitzaren hitzetan. Txarra dala. Langabezia gora doa eta hori oso txarra da familientzako eta gizartearentzako. Baina datu txarrak ez dira hemen amaitzen. Biztanleri aktiboaren inkestaren arabera, Euskal Autonomia Erkidegoan lana suntzitzen da oraindik, eta urtengo uztailetik irailera, 17.700 pertsona gelditu dira lanigabe. Herrialdeka Bizkaian igo da langabezia gehien, 700 lagun gehiago daude lanigabe. Araban, 400 gehiago, eta Gipuzkoan 200. Hala ere, Gipuzkoan Fagorren egoerak langabezian izango duen eragina ez da oraindik azaldu. Urrengo hiruhilekoan jasoko da. Nafarroan ere, hirugarren hiruhilekoan langabeziak gora egin du. 100 lagun gehiago daude lanik gabe, eta guztira, 45.500 pertsona dira, biztanleria aktiboaren 118,23. Nafarroko gobernuak aitortu du datuak txarrak direla, baina egonkortzeko joera agertzen dutela. Estatuari dagokionez, 72.800 lagun gutxiago dauden langabezian, tasa 28%-en jaitsi da. Hala ere guztira, 5.900.000 pertsona daude lanik gabe estatuan, biztanleria aktiboaren 26%. Aditu guztien arabera, langabezia jaitsi da Espainian, ostalaritzan bereziki udan lana sortzen delako, baina udazkenean gauzak aldatu egiten dira.